Gaur errege espainolaren mezua ematea guretzako da arrotza, oso arrotza zaigun mezu bat ematea. Guretzako ari gara ikusten ilegalizazinotik eta trampatik sortutako gobernu baten azken urratsak. Fikzio bat nahi izan zuten antzestu euskal gizartean eta gaurko mezua da fikzio horren beste adibide bat. Uste dugu Espainia mailan nahi badabie mezu hau ematea badituztela medio publikoak Espainian hau emateko eta ez dugu uste Euskal Irrati Telebista hemengo telebista publikoa erabiltzea errege espainolaren mezua zilegizkoa dela eta zuzena dela. Horregaitik egiten dugu hemen elkarteratze hau eta gure protesta adierazten dugu. Gaur protesta honen kontra eta bizertik aurrera hasiko gara lanien Euskal Irrati publiko bat mantentzeko euren langilekin batera eta gizartearen sensibilitate guztiek onartuz eta errespetatuz.